Nik uste beharrezko alautea lokal bat o zerbait gazte guztik elkartzetuna eta elkarrekin harremana sustatzen. Txokan eta zelegutan ebatzen zerbitzua beti aisialdiari begira dago, aisialdien bitartez, ez? Irutzen zait dela elkargune bat, nun da umek gauza asko ikaste dauzkeanak, eta aparte bat beste gauza asko jorratu. Euskera oinarritzat hartuta, jolasten harremantzeko leku bat. Orduan da politia ikustea, jendek nola jutzen da, oza, nola jutzen zaten konturatzen ze zentzu dauken lanak. Helburu, estrategia eta pixka protokolo berdina erabiltzen dugula kalitatezko eskaintza bat izateko. Aurrak, hezitzailea, jolasa, parte hartzea, euskera, oraina eta etorkizuna hitz horrek erabiliko nitu. Elkarrekin harremana sustatzeuna eta harremana sustatu gaztelekuko esaldia da, tio.